Irteera argiak beste guztiak itzaltzen direnean pizten diren argiak dira. Maitasuna, seriotzaz eta bizitzaz hitz egiten duten 9 kantuk osatzen dute lana. Iluntasunetik pasa eta argirantz egin nahi duten kantuak dira guztiak ere. Oso zaindua den lan bat da, iruditzen zait musikalki aportazio interesgarri bat ere jasotzen duela. Nire ustez badauka soinu elegante bat, zintzoa, naturala, delikatua eta aldi berean oso sendoa. Eta nire azkenengo proiektuetan deseraikitze prozesu batzu zenbaitetatik pasa ostean, iruditzen zait hor ikasi eta jaso dudan guztia islatzen dudala diskontan, eta eraikuntza fase batean harrapatzen nagoela, bizitza fase batean, eta hoize biltzen duela diskonek.